Ekainaren 26 honetan, sexu generiko disidentzion harrotasuna aldarrikatzeko batu gara beste urte batez. Oraingoan Durangon. Eskerrik asko bertaratu zareten queer, lagun eta aliatu guztioi. Aurton, inoiz baino garrantzitsuagoa, iruditzen zaigu ekainaren 28-aren jatorria gogoratzea. Hau da, 1900 eta 1979ko ekainaren 28an, New York Stonewall Inn tabernan poliziaren indarkeria eta errepresioaren aurkako matxinada. Gau hartan, homosexualitatea oraindik ilegalizatua zegoenean, polizia bortxaz sartu zen tabernara, eta bertakoen aurka oldatu zen. Gauean bertan eta hurrengo egunetan, queer kolektibo horrek jasandako eraso polizialaren kontrako manifestazioak eta aldarrikapenak egin zituzten. New Yorken ez ezik, Estatu Batuetako eta Europako beste hiri batzutan ere. Beraz, ezin dugu ahaztu queer harrotasunaren eguna indarkeria polizialaren aurkako, hau da, estatuaren botere eta kontrol mekanismoen aurkako iraultza izan zela jatorria. Gaur egun ere indarkeria hori presente dago, eta horren adibide da, besteak beste, estatuaren aparatu polizialaren eta armadaren presentzia eta oldarkortasuna handitu izana. Indarkeriak hala ere hainbat aurpegi ditu, eta ideologia fascistak indar hartu duen garai honetan, sexu genero disidentzion aurkako gorroto diskurtsoak gero eta gehiago zabaltzen ari dira gure inguruan. Horregatik gaur ere gogorarazi nahi ditugu indarkeria matxistagatik eraildako eta eratsotutako emakumeak eta sistema cis-heteropatriarkatuak jazarritako sexu genero disidentziak ere. Gaur egun, harrotasunaren eguna eta hilabetea ospatzea posible egin zuten Stonewall inguruan batu ziren pertsona trans, migratu eta razializatuak. Hortaz, ezin dugu aipatu barik utzi Euskal Herrian, zein mundu mailan gertatzen ari den mugimendu trans baztertzailearen gorakada. Izan ere, TERF mugimendua trans pertsonen existentzia ilegalizatzen eta existitzeko eskubideak ukatzen ari da hainbat lurraldetan. Erresuma Batuan edo Estatu Batuetan kasu. Bestalde, duela mende batzuk abiarazitako Europako proiektu imperialisten ondorio diren genozidioak, zapalkuntza kolonialak eta migrazio politikak kondenatu nahi ditugu. Gaur egun, oraindik Espainiar estatuak babesten dituena. Ibaitik itsasora, Palestina libre izango da. Boikot Israel! Inoiz baino gehiago salatu nahi dugu politika instituzionalek eta enpresa kapitalistek egindako zuriketa larrosak. Harrotasun queerraren eguna merkantilizatu eta despolitizatu egiten baitute. Harrotasun berba beraren esanahia baliogabetu. Urrunek joan gabe, Bilbon, Bilbao Bizkaia Harro, EAJak eta Kutxabankek sortutako egitaraua daukagu. Zeinak hiriaren turistifikazioa eta gentrifikazioa elikatzeaz gain, herri mugimenduaren antolakuntza oztopatu eta boikoteatu duen etengabe. Gure estanda ere, gure herri eta hirien gentrifikazioa areagotzen duen, jai ereduen eta askapenerako borroka ororen merkantilizazioaren kontra dago. Durango ez da salbuespena. Hemen, batzuegarri omen dute zer den Durangarrentzako benetan garrantzia duena. Argiztapena, segurtasuna eta garbitasuna. Gu ez gaude ados zorrean. Udalak herri mugimendua osatzen duten eragileen aurkako jarrera erakutsi du azken urteetan. Argi dute zer den garrantzitsuena. Kaleak aldarri politikoz garbi izatea. Horren aurka egiten dutenak identifikatzea. Espazio publikoa erabiltzeko gero eta traba gehiago jartzea. Baimenak ukatzea. Segurtasunaren izenean poliziaren indarkeria zilegiztatzea. Eta marko horretan, LGBT borroka ere politika instituzionala zuritzeko baliatu dute. Queerrestendatik harrotasun kritiko eta antikapitalistaren alde derratzen gara. Gure izenean eraso eta bortizkeria zuritzen dituzten ekintza guztien aurka. Horretarako antolatzen jarraituko dugu eta antolatzeko deia luzatzen dugu. Harro gaude, baina ez sistema kapitalistak onartu nahi duenaz. Gorputz disidente guztiez harro baizik. Beraz, eskerrik asko herrietan gurekin batera arraro eta queer bizi zareten guztioi. Sistema irauliko dugu eta horretarako gure lumak hartu.
Errepresioaren aurrean queer antolatu. Gora borroka transmaribidoioa. Gora sexu askapenerako borroka. Gora!